Eta azpimarratu behar dugu hau. Euforia ulertezinaren aurrean esan behar dugu gaur egun triste badela. Galera handi bat emango dela gure ekonomian. Galduko dugu ondarea Euskaltelen privatizazioarekin, galduko dugu gaitasun teknologikoa eta galduko dugu herria egiteko tresna estrategiko bat. Eredugarria izan behar zuen enpresa estrategiko bat gaur egun gaurko egunean guztiz privatizatuko da. Helburu estrategikoak betetzera deitua zegoen enpresa bat gaur marrazoetara bota dute. Burtsaratze prozesu honetan Euskaltel marrazoetara bota dute. Euskaltel marrazoentzat bazka bihurtu dute. Eta marrazo hitza erabiltzen dugunean, sentidu osoarekin egiten dugu, jakin badakigulako Euskaltelen jabe berriak nortzuk izango diren. Kapitalismo espekulatiboaren nazioarteko elitea. Herri egiteko garapen teknologikoa bultzatzeko eta enpresa eredu ezberdin bat bultzatzeko jaio zen Euskaltel, gaur enpresa privatizatu arrunt bat bihurtzen da eta beraien jabeak izango dira nazioarteko kapitalismoaren marrazorik ezagunetako batzuk.